Gaurko musika zuzenan telebista saioa grabatzeko Iruñerrira etorri gara. Borla taldeko hirukoarekin egin dugu hitzordua, argitaratu berri duten Kordoba bidea disko ezagutzeko. Gaur gurean, Borla taldea. Gu Borla gara, Timeo, Ander eta Martin. Iaz hasi ginen ensaiatzen gutxi gora bera apirilaldera, martxa apirilaldera. Iraian izan genuen gure lehenengo kontzertua. Eta ordutik ibili gara gaur arte, bidean kasete bat atera dugu eta LP bat, eta orain arte. Bai, azkenean, ez dakit, 3 lagunak gara. Martin, Thatchers jotzen du. Ander, Boys Kissing Boys eta Comic Sans, ez dakit pixkat poperagoa adibidez. Emo? Emo, bai, baina poperagoa ere bai. Eta ni Blezuren jotzen, jo nuen, eta da pixkat punkagoa. Sí, coincidimos en el máster de profe, los tres, estábamos en el máster de educación secundaria y estos sí que se conocían de Bilbo. Y yo coincidía con Timeo en clase y luego en las pausas entre clase y clase y luego yendo a echar las cañas después de clase y tal. Y a base de días y días de compartir, al final fue como, oye, ¿por qué no tocamos juntos, no? Probar. Bai, Timeo eta biok ezagutzen ginen irratitik, berak Losing Control daukalako ja ez dakitzen denboraldi. 6 edo 7 edo... Sei garena. Hori da, eta lehen Bilbo egiten zuen han bizi zelako, eta Iruñera etorri zenean hasi ginen elkarrekin egiten, eta orduan aurretik ezagutzen ginen, eta gero Anderrekin masterrean. Borla sortu aurretik hainbat taldeetan ibilitakoak dira musikariak, eta talde berrian pop giroetara bideratu dituzte doinuak. 3 musikariek maite dituzten melodietara. Guztion artean, batzen gaituen musika, orokorrean nola esan da popa da. Timeok nahiz eta punka egin baita ere popa maite duelako, orduan hor egin dugu erdibidean gure musika aurkitu eta naturala atera da. Hasieratik bai jo dugula musika honengana eta natural egin zaigu, bai. Banda como las de antes pixka bat ironikoa da. Ironiarekin jokatzen dugu, El primer día que nos juntamos salimos ya con un par de temas de los que están en el disco, de probar con lo mínimo y de lo mínimo sacar lo bonito, ¿no? Es un poco la idea. De hecho, me acuerdo que le enseñé a un amigo la demo cuando la habíamos grabado y que me dijo, joder, me gustan así los grupos, muy minimal, tal. Y claro, yo tampoco lo había pensado así al principio, ¿no? Y era minimal, no, es a lo que llegamos, pero luego, sí, oye, se ha hecho de eso también, yo creo, un poco virtud, ¿no? De esa característica. Bide azkarra egin du taldeak. Urtebeteko epean demo bat eta disko luze bat kaleratu dituzte. Eta tartean, zuzeneko emanaldiak. Bai, oso azkar, baina, naturalki. Eta entzaio bakoitzan abesti berria egin genuen, gutxi gora bera, baina, bastante... A contrarreloj, siempre. Bastante azkar, eta gero, ez dakit diskoa ere bai, bakarik dauka 7 abesti. Bai, hasieran joan ginen supermotel konposaketa aldetik, ensaiatzen genuen, bi astetan behin edo patxada asko ensaiatzen genuen. Eta gero bai, udatik bueltan gutxi gora bera, 3 abesti genituenean, proposatu zigute Juzekoek hori da, haiekin jotzeko diska aurkezpen kontzertuan. Eta orduan, 3 abesti izan da, erabaki genuen azkar batean 2 egin gehiago, 5 jo, eta gero ja hortik aurrera pixkat erritmoa azkartu dugu, ensaioa gehiago egin eta hasi zaizkigu kontzertuak ateratzen irailetik hona, eta orduan izan ditugu momentuak astero ensaiatuz, igual motibatzen baginen astean 2, igual, noizbait eman da hori ere, ez dakit. Aste bat, Bai, eskasieran ensaiatzen genuen oso gutxi, bai. Taldearen lehen kantuek kasete formatoan ikusi zuten argia. Eta Beñat Malakiasek grabatu zuen lana taldearen entsegu lokalean. La grabamos, es que más grabamos la demo
el día antes del primer concierto con Hughes, porque vino Beñat y que nos quería grabar, y bueno, era el día que podía, pues y tal, y entonces fue como, bueno, pues... Y así pues por lo menos teníamos algo, sí, algo de presentación. Y luego el casete fue Polse de la Mort, ¿no? Pues Polse de la Mort egin zuen pues, blezureko kasetea, eta da tipo bat super jatorra eta hori, orduan bai, gustatzen zaio, eta kitxo egin genuen. Lehen demoa kalean zuzenekoak areagotu zituen bandak, eta Euskal Herria zeharkatu dute goitik behera. Gainera, bira txikia burutu dute Frantzian eta Bretainian zehar. Ez dakitzen bat alditan, datorkit burura kostaleotako udak. Hiru pauso eman data, berehala erreta gorgorri daude sorbaldak. Hasieratik izan ditugu kontzertuak, osea, egia da, igual maketa atera genuenetik YouTubera, ja ez kasetera baizik eta YouTubera, ja hasi zaizkigun kontzertuak pilatzen eta oso natural izan da. Areagotu dugu diskatera dugunetik, baina aurretik ere izan ditu pila kontzertu Euskal Herrian, azkenean Timeo, hirurok ditugu lagunak kontzertuak antolatzen dituztena, eta horrek sarean zaudenan hor, erraisagoa da kontzertuak lotzea. Pues sí, en muchos sitios, en muchos gaztetxes, al principio con colectivos, que sí, con Lege Berria en Zarautz, con Nostoporiques en Bergara. O sea, el otro día estuvimos haciendo cuentas y a lo largo del año hemos dado 25 conciertos sin realmente haber estado nosotros buscando nada. Todo ha sido pues, toda la peña de Euskal Herria que se mueve un montón y nos han llevado pues, a todas partes, la verdad, súper contentos. Egin genuen pues, bira bat, Frantzian eta Bretainian. Osea, ni Frantziakoa naiz, eta justo pues, jo genuen pues, nire herrian turzen, eta kontzertu asko egin genituen Bretainian. Bueno, lagun bat daukat pues, Bretainian, eta pues, ontolatu zuen, uste dut, 5 kontzertu edo 6 kontzertu Bretainian, eta hori pues, Bresten, Rennesen, Banesen, bueno, eta da pixkat dena kasualitatea, osea, azkenean 8 kontzertu egin genuen. Ez daukagu pretentsiorik ere, eta ez dut uste izango dugunik noizbait, pues, azkenean Timeo baitere beste talde bat sortzen ditu orain, Gerander beste bitan, ni beste batean ere, eta orduan ez daukagu denborarik ere pentsatzeko ze perspektiba hartu nahi dugun. Kontzertak jo, konposatu ere pila gustatzen zaigula ere, orduan tartea aurkitzen dugunan, konposatuko dugu berriz, eta jo, hori da gustatzen zaiguna. Taldearen lehen diskoak 7 kantu biltzen ditu, demoko 5 kantuak eta 2 abesti berri. Denak batu, berriro grabatu eta Kordoba bidean izenpean kaleratu dituzte. Kasetean atera genituen 5 abesti horiek, 2 gehitu genizkion eta berriz grabatzera eraman. Orduan sortu genuen LPA, Kordoba bidea LPA, grabatu genuela Luze estudioan, dela Aritz Bezun artea, orain hasi berri den tekniko bat Iruñan, bere estudioa daukala hor bere Aiton Amonen etxe ondoan, oso toki politean eta berezia egia esan, ateratzen zara, erreka hor dago, oso toki polita. Eta tipo super hurbila da, gomendiak ematen ditu, badu tekniko izarea hori lasaia, aholkoak eman, oso tekniko gomendagarria, eta grabatu genituen 7 abestiak, emaitzarekin pozik geratu ginelako kasetean, baina 2 abesti gehitu nahi genizkion eta zerbait handiago bat sortu, eta orduan hori ateratzea erabaki genuen, Flexidiskosi galdetu genean, Oskarri galdetu genean eitatu altzuen, esan zuen baietz, eta aurrera. Dena oso borobila atera zen nahi esan. Sí, el disco con el Aritz lo grabamos ya por pistas, bien, con más tranquilidad. Tampoco mucha, porque lo hicimos en un finde, pero sí es verdad que la maqueta fue, pues eso, en el local de ensayo, tocando juntos, tardamos yo creo que 2 horas en hacerlo, o sea, y aquí ya, pues los temas, pues eso, algunos estaban recién compuestos cuando grabamos la maqueta, aquí ya pues igual le habíamos dado una vueltita más a algunas cosas, luego los 2 temas nuevos que también pues igual eran más
como teniendo más claro lo que queríamos hacer y entonces pues sí, se nota un salto, ¿no? Un salto cualitativo bastante guay con respecto a la maqueta. Que al principio a mí me sonaba súper bien la maqueta, increíble, luego ya cuando teníamos los temas grabados que nos mandaba el Aritz para ver, oh qué guapo tal, volví a escuchar la maqueta y decía, hostia, ¿cómo sacamos esto? ¿No? Aritzen lehenengo grabaketa, bueno, bere taldeko grabaketa ez dena, osea, bere lehenengo taldea da grabatzen duena estudioan, orduan, jode, osea, eske emaitza ikaragarria da. Egun bat gehiago, txagarbitu gabe, kaferik ez dago, gaur ez dago saltzen, goizeko ez dulak, ta ezer egin gabe, zuaitzeko oztoak, ari naiz ematen. Berandu eginda bestia aukeratu du taldeak lehen bideoa plazaratzeko. Taldearen biziera ederki islatzen duen lagun arteko bideolana da. Bai, ez dakit, azkenean asko gustatzen zaigu uste dut letra eta ritmoa da oso pop, asko gustatzen zait. Eta gero bideoklipa egin zuen Anderrek. Eta hori grabatu genuen gure lagunak, gure animaliak ere bai. Eta bai, da pixkat dena pretenziorik gabe. Eta ez dakit, bai. Bideoklipa Anderrek badaki gehiago. Quería hacer una cosa sencillita, de algo que tuviera que ver como con el día a día, como con nuestro entorno, con nuestra gente y entonces pues me dejó Ollana, me prestó su cámara, que aún no se la he devuelto. La tengo ahí en casa, no sé ni dónde, pero bueno. Y pues fue eso, pues 3 días o 4 días que yo era el pesado de la cámara todo el rato, grabando a la gente, no sé qué, venga, ponte tal, cuanto más natural mejor, ¿no? No sé qué, y luego pues montarlo en un par de tardes y sacarlo, ¿no? O sea, y yo creo que quedó majo al final, o sea, no es ninguna pieza de gran categoría, pero queda resultado. Pues letrak taldea bezala, osea, eginda pretentsiori gabe. Osea, eta ja baitere topiko bat dirudi pretentsiori gabe letrak egitea, kostumbrista, no seke, errealitatea irudikatuz. Baina, bueno, bai, osea, pues, baitere, pues, ibili gara beti azkar konposatzen, osea, konposatu dugu askotan beharrarengatik, sartu barrareko estudioaren momentu honetan, eta orduan bai, azkar egin ditugula eta azkar eginda erresen ateratzen zaizuna da, pasaren astean izan zenuena gogora ekarri edo. Orduan nola atera dira abestiak. Astearteko jazz abestia berriz Iruñean kokatua dago. Mundua gerran dagoen honetan. Justo abesti hori, bai duela Iruñako Ciudadela jendea korrika egiten duela astelenetan batez ere nik uste dut un poco martirio bezala. Gero astearteetan jasa dagoela Garazin, jam sesionak antolatzen dirako eta gu beti, joaten gara sarrerara aterata, baina gutxitan sartzen gara ia esan, ez du askotan entzun, ezin da hitz egin da giro oso, ez da egin. Eta gero, baita ere aipatzen dut, Beiga Europatik alde egiten duela eta hori da futbolista bat Galiziakoa. Justo garai hortan Xuli gurekin ikasi zuelako, bera da Galizia, Bigoko bat, eta oso zeltarra, eta justo garai hortan tipone jolasten zen zeltan eta joan zen Europatik, pixkat krisis, eta Xulian beti zegoen hola buru makorrengatik. Eta, aipatzen dira olako gauzak, hola moskitoa logelan eta gero baitere gerrak. Hori egin, justo abesti hori, uste dut, ari nintzela Ukrainiakoaren asuntoaren gatik eta gero bapatean izan zen Palestinako eta izan zen como, venga, jazta, osea, gehiago, hola. Borla taldea 3 lagunek osatzen dute. Bakoitzak badu rol zehatz bat taldean, eta 3 batura da Borla.
batez ere egiten duena da, abestu, gero bajoa jo, eta letrak egin, melodiak igual Ander eta bion artean egiten ditugula, ez dira ez bata ez da bestearenak, pixka bat abestiaren arabera igual, eta batez ere, da nirea. Yo al final vengo del emo, que es un género en el que se hace muchos arpegios, muchos punteillos, twinkles que se llaman, ¿no? Y pues al final a uno le cuesta salirse de su zona de confort, ¿no? Y entonces pues como adaptarlo un poco al rollo que le queríamos dar al grupo, y sí, me gusta, es verdad que me gusta como a ver, iba a decir lo más limpio posible, pero estoy con un chorus, con un overdrive, ¿no? O sea que tampoco es tan limpio. Pero sí, no sé, pasó una cosa muy graciosa que un amigo me dijo, cuando escuchó Borla por primera vez, me dijo, joder, está muy chulo, ¿eh? Si le tengo que sacar un fallo, es que se parece mucho a Thatchers. Y me dice, aunque bueno, estando Martín a la guitarra, pues normal que se parezca, ¿no? Y claro, yo le dije, bueno, tío, toco yo. pero sí, no sé, o sea, a rellenar, a buscar melodías y riffs, y yo sobre todo lo primero que busco es pasármelo guay tocándolas, y pues para eso, aunque a veces sude un poco, se pasan bien, y creo que eso es lo importante también. Bateria xumeak, eske ez dakit egiten ezer gehiago, osea, bateria naiz, baina saiatzen naiz, baina badago gitarra asko, ez dakit, bateria xumearekin uste dut dena hobeto dela baina. Ahotsak garrantzitsuak dira Borla taldean. Ahotsak eta azpi ahotsak, eta hor datza, hain zuzen ere, taldearen indargunetako bat. Aurretik Thatchersen kantatu duanarekin konparatuz, igual gero eta gehiago hurbiltzen nahi dira, eroso sentitzen nahi zola kantatuz Borlan, eta orduan igual nahi izan duela eraman Thatchersen abesti berritara, hoi egia da. Eta gero melodiak ere ateratzen zizkidan moduan, ez dakit, bestiak etxean entzun eta melodia denez azkena beti, saiatzen nahi zor tartean sartzen zerbait. Eta gero Anderren koroak, Ander oso korozalea da, egia esan, eta hor baitere izaten dugu askotan hor gehiagoka koroa sartu ez, tal, cual. Baina, azkenan emaitza ongi dago. Diskoak vinilo formatuan ikusi du argia Flexidisko zigiluaren babesean. Sarean berriz, plataforma digital guztietan entzun daiteke. Diska fisikoan gurekin kontaktatuz, mezu baten bidez edo pertsonalki Iruñakoa bazara edo gurekin hitz egin eta gera gaitezke emateko edo, eta bestela Bandcamp bidez ikuste dut Flexidiskosek baitere oraindik badituela salgai, orduan bi modu horien bitartez lortu daiteke. Diseinua, azalaren diseinua argazki bat da, Nagorek atera zuena ez dakit noiz, baina justo hor mendian badagoen zuaitz isolatu batean, ikusi genuen arokera, ensaio gelan badan zegoelako, eta argazki honak atera ziren, eta gero diseinua berez ja Salinasek egin du, Jon Salinasek egin du tipografia, azalekoa, gero barruko komikia baitere, eta gainontzekoa Salinasek egin du, orduan bien artean sortu da. Taldekideak Iruñerriko musika eszenari estuki lotuak daude. Musika jotzeaz gain, kontzertu antolakuntzan eta musika irratsaioetan murgilduta dabiltza. Gure inguruan badaudela talde desente eta justo orain adibidez aterako du Justeko bateria joleak, Julenek Unlucky bere proiektu pertsonalarekin diska berri bat,
Eta baita ere entzun ditut pare bat abesti, eta dira la hostia, osea, ikaragarria. Eta bai, gure inguruan, egun motelaken aitzakipean ere baita ere ari gara talde gehiago ekartzen Iruñara, bai Euskal Herritik, bai Euskal Herritik kanpotik. Eta horren inguruan bai, igual, jendea gehiago hurbiltzen dela gure kontzertutara, eta gehiago gustatzen zaio ekartzen dugu musika, eta horrek bai sortzen duela azkenan gauza zabaltzea. Egia esan, justo pasaden astean egun motela kolektiboarekin bai antolatu genuela Burlatan, Itatxez, La Culpa eta Sonido Ordeno. Eta hor bai badagola aukera antolatzeko, baina justo baitere dago Deselojo arriskuan, orduan ez dakit noiz arte iraungo duen, gero Burlatako udalak ez dakit alternatiba duinik eskaintzen duen ere, gero Aitzina badago ere, Txintxarrin beste kontzertu batzuk antolatzen dira ere, baina egia da espazio autogestionatu propio baten falta dagoela, eta nik uste dut orain kolektibo ugari gaudela egun motelaz gain baitere EDH plazeratu gaude kolektibo pila bat, Iruin Jart, guzti hauen artean bai antolatu dezakegula zerbait polita eta bai marka utzi dezakena Iruñan ez dakit. Bai. Ez dakit, oso desberdinak dira, Bilbo eta Iruña. Iruñara etorri nintzez duela 2 urte, eta ez dakit, nire ustez gauza asko dela, baina ez dakit, Chill Mafiarekin, rollo trap edo elektronikoa, gero DLC Kulturekin kolektiboa da bastante elektronikoa, diarekin eta hau, Iruñar darrik ere bai, aitzinean punk asko, punk talde asko daude, ez dakit, niri asko gustatzen zait Iruñako esena, baina gero uste dut lekuak falta direla. Egun, zuzeneko emanaldiak eta entsegun lokaleko lana uztartzen dabil taldea. Laster etorriko diren kantu berrien sorkuntzan. Bai, diskatera genuenetik kontzertu mordo bat eman ditugu, lehen Anderrek aipatzen zuen aurten igual 22 zerbait, eta pila bat da hori, niretzat behintzat pila bat. Eta hemendik aurrera bai kontzertu pare bat edo badukagula aurten, dauzkagu horretik, eta gero etorkizunean oraindik ez dakigu bai Sevillan badugula bat orain ja itxi duguna eta super guapo. Baina bai, gainontzeko taldeekin bai nahi dugula baitere martxa hartu eta orain justo kontzertu dauzkagu beste taldeekin ere eta orduan ibili gara hor etengabeko oreka hortan eta baina bai, bagu aurrera begiratzeko aukera ere. Este año a mí me gustaría que nos dé tiempo a trabajar en otras 5 canciones al menos e ir tirando. Como hasta ahora nos ha ido bien con esta actitud, pues así vamos a seguir.